gurasoek leku bat behar zutenez, denon artean erabak izan, onena hau dala berez. Urtetan gora joanagatik egin behar bai da ames, jubilatuta zaudetelako, baina erretiratuta ez. Gure herrian aro berri bat zabalduko du gaurkoak, barra ondoan ze tertuliak, maietan karta jokoak, erakusketak edo tailerrak eta otordu bapoak, zuen eskutan uzten ditugu, hemendik aurrerakoak.